biluzera gabon ilaski. Gabon? Horre ari da nola esan, nabarmentzen ilaski joera bat, musika talde askoren artean. Bai. Musika taldeok egite dute, esate dute. Bueno, hilabete batzuk barru. Taldetakook egiten duzue, bai. Bueno, nik izan ditu faseak, baina ez naiz musika estena, zorrela oro har taldeek batzuek egite dute. Hilabete batzuk barru, igual joan egingo gara. Bai. Ez dakik noiz arte. Bai. Gero egite dira segituan bueltatu. Edo beste 8 iragarri, eta gero azkena da. Orduan, diot, mi luze egingo dugu ekainera arte, printzipio. Gero igual hartuko dugu atxeden aldi mugagabe bat, ez dakit noiz arte, irailean bueltatuko gara. Baina, bueno, ez dakigu noiz arte, orduan, zakua irabazi nahi duenak, lasai, marketinga da, zakua irabazi nahi duenak, datorrela Bizkor. Pasa, gure lehiakideak barrura mesedez. Bai. Naikari amane, jartze irati, Jon eta Bier. Ze auskalo, jaski. Auskalo, Guk ere hausnartu behar dugu, proiektua nora bideratu. Auskalo, Zue zer diozu, Naikari amane? Jarraitu nahi duzu hemen hilabete luzez, ni luzen? Bueno, aguantaten dauna, Bai, ondero hori lehiakideak ere egitea. Bueno, ez dakit biharretoriko garen. Auskalo, bate daki. Momentuz gustorari gara. Bai. Hori da garrantzitsua. 3. saioa gurean. Eta diru pixka batera irabazi dugu. 350 euro. Ondo. Horrekin zer? Bizkor. Ez dakik, afari bat edo. Bai? Bai. Non? Esperantziak gehiago irabaztia gaur, Bale. Uste nuen egin bertzen nula, diru hori inbertitu eta gero burtsan ez da hori kontua. Inbertsio hori konena izango da akaso, finalera sailkatu berriz. Hori. Eta erantzun zuzen pila bat eman, eta diru gehiago. Bai. Bale, ados. Gainontzean, hau guzen zaitapera. Erosketa hon bat egin, pisuen gonbidatu lagunek. Egiten dituzue? Zuen pisure eta baskaltzen eta lagunek eta faltzen eta? Bai, nire klasekoak etorten dira noiz behinka. Bai, aktiboagoak, Euskal ikasketetako fama bat dute, Bai. Eta nik trikitiza eramango dut, eta gero kalera aterako gara, eta ikasketak bai, parranda ere bai, amane? Bai. Bai, baina serio erantzun duzu, guztait, Bai, parranda ere egiten dugu profesionalki. Bai. Ez beti, baina eitzen danean ondo. Ez beti, maiztasuna zenbatekoa da, astean... Ez, astean behin. Asteguna? Bai. Bueno, eta gero asteguruan lekitxon ere igual... Igual, Astea pare bat, ondo da, aritu gara hortaz, gaur, saio hasi horretik. Bizitza soziala da, horren oso aldeko gauz gu. Zue dituzte hori, hogeita... Nik hogeita banituen dena. Ikustiko bat zenute. Ondo pasa gaur ere. Eskerrik asko. Animo bikote eta sortea. Aie bai garaiak ilazki. Endaia eta Irun, Martxelo eta Irati, eta, bueno, klaseko lagunek, zer zan, institutuen edo harinau, ezagututa, zuek? Bai, institutuan. Institutoko lagunek. lagunek. Irunen, Ondo. Bai. Martxel, ja diritxua irabazten, hasi zarete, hirugarren saioa, eta berronde euro. Bai, oso ongi. Horrekon finala jokatu da? Ondo. Hala ere, diru asko behar da ama Japoniara eramateko. Pixka gehiago. Bai. Zemat diru behar da ama gonbidatzeko Japoniara? Botakin ongi eraman got. Hori badakigu. Gutxiagorekin. Ja, beste alitzateke ama eraman Japoniara, ama ekarri zaitut, hemenik aurrerakoa zure kontu. Ostatua, janaria, buelta, hori guztia zure kontu. Bestak beste bada hori ametxetako bat, Martxelen etxien, amak Japonia, Tokio ezagutu nahi dut, Martxelek, miluzeko diruarekin gonbidatuko dio, bidaia. Ean. Ondo, ebizentzi ikasten, Martxel. Hori da. Ondo, gauzak ederto, doaz? Fenomenal. Pentsatu egin du, pentsatu egin barrizu. Zer gustatzen zaizu gehien? Bokazio nola da? Hori. Ez, izan zen, bat bide guztiago nintzen erabaki gabe, gauza pilo batekin, eta gero azken, selektira jo nintzen jakin gabe zer egingo nun. Horrelakoak behar ditu gure osasun zerbitzu publikoak, horrelako langileak, eta komprometituak, eta pasioz bizi dutenak, ez da euren ofizioak. Nire gustatzen zaik gustatzen. Bueno, pixkanaka joango zara, maite mintzen ofizioarek. Bai, maite mindu nez, ja. Ondo, iratizuk filosofia era bardinen edo jakin zer? Nekien batxe bin ere bai. Baina beti izan duzu joera, igual, familia bazkariak, otorduak eta irati bazkar batean. Zer da, guazten? Zertan ari gara, nola goaz? Pixkat, baina ez bereziki. Hobeto, tamainan hor. Bai. Ondo, irati, gustatu zaizu final egitea? Bai, asko. Hauria miluzeko onena? Bai. Bai, orduen gaur beste errenbeste. Hori da? Eta irabazi. Elburu hori izango da, ez da? Bai. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Jon Tabier Gabon! Bai. Zer moduz? Ondo. Nondi gatoz? Zarauztarra. Ze zateitu gi.
Horrekin herria indazio, gi. Azkeneko zarrozatekin izketan eta esan zidan, ez dakak aldiro, esan behar ikan, Baduzu ego, erazta? Hoi danai ez dezio, ez teki esan behar baino, geho. Ez teki esan behar, zuek ere agitarete, hortan. Alare esan, derra. Beste danok galtzen guez eta zuek mantendu zuen. Bueno, musika belarritarako. Zenuen derra zarauz bera ere. Be bai. Asmoa zer da, kaso... Takua irabazi eta etxe bat eros. Eta sarrera etxek, hau horrekin. Pentsa, ba. Bueno, kritika pixka bat egin dugu hor, ados. Gainontzean, ikasketei dagokien ez eta, Jon, zertan ari gara? Lanian, ikasketa gutxi. Ikasi berreko ikasita aspaldi, ezta? Maikua. Lanian zertan. Ageiegi. Ba, hoain fatxada egiten da, obratan da. Ara? Igeltxero azara, nola bai? Bai. Vale. Gaiatzen gaituk. Gitanoa, igeltxeroa. Ondo? Horrelakoa berra ditugu. Hori behar. Injekzio apur bat, hor. Oierzu berriz? Obran bai honekin. Zuek zarete lagunak izatea zain lankideak ere, orduan. Ba, bueno, hilabetetik, Ja, oindala hilabete hasiga goizetan. Eta batzaldetan hiltzen naiz rokorromo baten, lanian. Bale. Zarautzen ere. Baina ez eraikitzen eta. Ba, eraikitzen ez. Ez, zara monitorea, ez dakit. Bai, umiak, helduak, bai, umiak, monitorea. Lan fisikoa oro, arreo, zurea, Bueno. Goizean obran hasi, gero rokodromora. Bai, goizetako asko zego gorra, Vale. Gauean, sikiera atxeden bizka bat hartuz, miluzeri begira egoten garantza. Bueno, Ba, ja planea, eta egun osua. Bai? Goizen obra, atzalde honek rokodromoa, nik entrenandua, geho miluz ikusi da. Beka, buelta matea. Lotara, noski. Ez. Buelta matera, nora? Kalera? Gauero, mendira. kotxe hartu da, jute ditu, mendialdea da. A ber, animalin batu ikuste jaun da. Hau, hasiko gara segituan, saioarekin da hori, baina... Gauero, goizean igeltxero. Arratxaldean batek entrenatu, beste rokodromoa. Gauean afaldu miluza ikusi eta, auto hartuta, Ba, buelta. bagoetara edo... Ba, gutxi gorara. Zueken bide guztiak... Asmoa da, ia basurderen bat, kortzoren bat, topatzen dugu. Asmoa, bai, baino... Bai, hoxe. Bat ez teka saltzen. Iztariak zarete? Ez. Ez, usan ditu denbora pasada. Ikusi eta korrik atea ziezo baino. Zer den, Bale, da, ikustea besterik gabe. Ikusi dugu. Eta gauero hori. Bai. Bai. Guau. Irudipena oso ondo pasakote dugun elkarrekin. Imitauta, nazuenian. Bai, hombre, gero plana, nik buelta egiten hasita zona paxa edoan... Txanelao. Hori ere egin daiteke gero, ezta? Bai. Pizkana joan gara, animo bikote sorte hon ongi etorri. Eskerrik asko. Jende ona, Entzun, adi, hau etengabe goranztoa, serio jarrita, miluzako zakuan gaur, 59.900 euro. Ez da giro. Upa! Ez da giro. Eta giro faltarik ez. Gainera, Lazkaotarrak etorri gira publikora. Ongi etorri. Jon eta Ier, lanien hasiko gara. Zeuentzat, ze proba, ikusi fotokumeak edo tribuaren berbak. Potokumeak. Ondo, nahikarit amanentzat, Ikusi, no? Tribuaren Ikusi berbak, makusi, martxel eta vale. iratiti orduan. bale? Ba, ikusi nahikari amane konjuntatuta gaur, Bai, erzea. Ez du berbarik egin, Haulan izan da. Kolore arriskatua, gainera, baina... Basari sale, erropanata? Bueno, Piskat. zer. Ia zeuden gustokoak diren, batetik 8 agertuko diren hau guztiak? Larruzko jaka, kirol, jertxea, kimonoa, amantala, kamisoia, galtzamotzak, galtzerdiak eta bikinia. Kimonoa, 3, kamisoia, 7, galtzamotzak, 6, kirol jertxea, 2, bikinia, 8, larruzko jaka, 1, amantala, 4, galtzerdiak, 7, kimonoa, 3, kamisoia, 5. Aupa! Aupa! Gain, nabarmen, modan adituak, Egun puntu lekitxora, ondo? Oso ondo! Ondo, Martxel eta Irati, esaera batzuk. Venga. Tribuaren berbetan. Denbora, gaiztoa. Martin Itxua. Gaiztoa, Irati? Petxiren xirula. Gaiztoa. Erodesen parekoa. Asko jan, Baiona balio. gaiztoa. Erodesen parekoa. Asko jan, Jordango ura iragan.
Gaiztoa, Herodesen parekoa, askoian. Santripon egin. Garestia izan. Baiona balio. Logura, Petiren zirula. gaiztoa. Herodesen parekoa, Askoian. Santripon egin, Garestia izan. Baiona balio, Logura, Martin itxua, gozea. Petxiren xirula, Hil, Jordango dura iragan, sufritu, San Martini oloa pagatu. ziria sartu txantxa egin. Bigarraga aldetik jo. Oh! Bat aula osoa, hau pastuek eta beste un puntu, opa! Jon, aierra beste horren beste egin beharko dugu. Aldala tertxo oso osatu. Zuek zer zari, kantitatearen alde edo kalidadearen alde? Edo dana? Bai. Dana. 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 Danetik bizka. Ondo, egun urtera arte bizi edo gitxitxu hau eta... Eta parranda. Jubilo baino lehenua, porque jubilatzeko egun urti izango, ja, beste. Vale, ados. Aldarrikapen gehiago zofin, Jon eta Ier, txirritatxoren gogo eta bertxuen oinak eta hitzak agertuko dira. Eta bertxue, Jon, zeu hasita. Egun urtetara, Baduzu. ba omen dago, Hosti, borre, Formula. kirola egin oso garbi, Se. Oso. ta festarik ez, Sekula. horrelakorik lortzen, Baduzu. laguna, Bejonde izula. baina jakizu bizitza, Oso. luze egingo. Zaizula. Bueno, Bueno, oso bikoitza, Bueno, Jonek esan du badu eta oso. Eta horiekin, aurrera. Biakak. Tira. Zat lurra hartzen kozetza igua zeran. Bai. Baina ondo, irurogei puntu, ondo. Gautza. Aspaldi, ondo. Niko baina ipan Vale, nahi barkatu. Artu zur, reflexio egiteko Bai, azalketa, Bai. aipatu dugu, aitortza egin. Eta horrein imintzioak, mesedez, ekitxo, hartu lekua, Marxel eta Irati bestaldean. Eta guazen puntua banatzen segitzera, Bai? Denbora. Hau. Piko. Min hartu... Zer da? Mailua. Mailua Mailuakin jo behatzarekin jo. Bai. Gata jo, mailuarekin. Motxila. Karritoa. Motxila moto. Bueno, nahikari, zer da, hor. Hau, Atea. Timbrea, atea, motxila. Motxila. Kakoa igual, nahikari. Bizikleta, kaskoa. Kaskoa. Motxila, kaskoa, motoa... Eta Baina ze falta da? zer darue? Hori! Ha, bai, globo edo. Hirugarrena, gero. bien artean. Belarri handiak? Osa, Pipi galtza luze. Bale. Non? Bere elefante, Bere zaldian gainean. jirafaren Zaldia, hobeto, bai. Vale. Eta, a ber, Eta zer da hau? Janaria etxera eramaten duena... Bai. Eta nondoa? Motoz. Bizikleta. Motoan, venga, ba. bai. Buah, ondo, Nahikari motorrean, faltazaigu importanteena, janaria da berak, kaskoa. Zondo, segurtasuna lehen etxi, eta gerokoak. Eta nako zondo iruro puntu! Martxi Irati, zuen txanda orain, zauztarrak bestaldean. Ahi ba. Ia zerrakarren bigarren errondak, animo, denbora. Itxua. Ez, zer da? Farola. Bueno, Fokua, iluna. bai, iluna, ados? Makillakin itxua. Ez. Entxufa, linterna, Bai? Alegia, zoze ikusi linternakin. Linternakin enfokau. ilunpetan, bueno, bigarrena. Momia. Zombi. Mamua. Zea. Hori. Tutankamon. Bueno, Orokorra? Faraoia. bikain. Me cago en... Adibinua, nola hori?
Zertan ari dira? Futurista! Eskua irakurtzen. Bale, Esku irakurtzaia, abestia eskua irakurtzen. baina, ikusi. Etorkizuna irakurtzen, no? Bai. Bai, bata besteari ondo. Bai, ontzat eman dugu ilunpean. Bai, Linterna argitu piztu. bai, ilunpe hori. Bai. Ondo, Elkarri, horren anik zuri, gero... bai. Egin duzu alakorik, Jon, sekula... Ez, Beldur pixka bat. Mal rollo, Ezta? bai. Olako gauzak. eskua gero- jateko. Bai, gauzarik onena dalako. Ze pasako da gaur Miluzen? Demagun, esate dizula, Jon, 70 urterekin igeltxero izango zara oraindik. Ikasten hasiko nituan. Bueno, garitza bil. Ze pasako da gaur Miluzen? Euskalo! Bestaki hori Batzuk honena, aquí. 70 puntu! Batzuk aquí. Eskatuko! Banatuko! Zakue! Banatu zakueia. Bueno, ze ikasten hasiko zinateken, pentsatu duzu? Hori ja, hori Vale. irakurtzia eta esatia. Ados, pixkanaka, urratxita. Orain imintzia mesedez, nahikari tamane bestaldean. Hartu lekua, bixi? Bixiago? Oso ondo? Ha? Orain bai, demora. Cowboy. Ez? Ez. Zer da? Txorilla. Bueno, Helikopteroa. bai. Paracaidismo. Ez, helikopteroan, Helikopteroan. zer? Helikopteroan. Zer? Bigarrena, Artza. Otzua. ez? Artza. Igeri. Bueno, zer da? Balia. Ez? Foka bat. Ez? Pingüinua. Ez? Hori, pingüino? Zer da? Igeri. Bota, ba, hirugarrena. Bilagun. Bai, zer da? Parkean berbetan. Ez. Maite minduta. Egoera da? Lehenengo zitia. Oso ondo hori bai. Azkar, helikopteru Segi, zen. segi, segi. Helikopteroa. Zer? Polizia. Bidaiatu. Ibili! Hartu lekue. Hauek, Aro. hirurak pasata, bueno, egin beharrak egin ditugu. Fatxada hau prest dago, ezta? Falta dizkigun beste bi oraindik. Hipopotamoa. Hipopotamoa? Pingüinoa ibili gara. Bai. Bueno, zita iritsi gara. Behintzat zita txuetain ju. 20 puntu! Hogeita, bai. Ondo, Hieroglifiko fresko batzuk. freskoak dira? Bai, Hauek, bale. fresko-freskoek. Egin barri. Ondo? Ja, erne, konzentratuta Bai, bat, nahikari dagoia zitatik Bai, ez bai, bai, dakia. Hau pasuek, lehenengo hieroglifikoa denpora. Ondartza horretan ez dute uzten. Nor da? Bainatzen. Bainatzen, A ber, logoa erretzen. dau nor dan. Gero zer egiten dabil? Bai? Dutxatzen. Bill Gates. Bill uzten. Izena falta. Bai. Bueno, Venga, bigarrena, denpora. Aspergarria egiten zait. Zer da? Artza. Bale? Ra. Bale? Arratzaldea. Biartz. Hasi. Artz. Bai? Artz. Artz. Arra. Artza. Banatuta daukagu berbia silabaka. Eta tza hori ran dago. Raia inkoan. Arrantza. haze paradoja, lekitxarrek. Ez dute arrantza egin. Punturik ez, beraz? Bastima? Martxelirati. Emango diegu, hieroglifikoei. Lehenengoa denpora. Bankua ez dugu. Nor da? Ai, Zakit. barrikoa. Bai. Bankua ez dugu. Tu. Bai. Tu aderantzunan ezatik. Tu. Lapurtu. Ez. Aukeratu. Ez. Baitu. Aktore ezaguna Margot Robbie. Ah. Margot. Tu? Margotu. Nintzen pentsan... Ok. Bigarrena bai. Bigarrena zuek, denpora. Segituan harrapatu diot. Segituan harrapatu diot. Zer da hori? Zer da hori? Gaztaina... No, bai. Gaz. Ge asko. Ia? Zer?
Ge asko. Gezurra. Ez? Ez. Ez? Gezurra. Bai? Aurra. Ikusten dugu gez egindako urra, urretxa bat, gez urra, da? Oso ondo, gezurra? Hieroglifiko filosofikoa, hau behirati. Bai. Hausnartzekoa, 50 puntu, ondo. Ondo! Jon Oier, hartu beharko dugu martxa, hieroglifikoak asmatzeko. Bai? Erko. Hori da. Horra, Lehenengoa denpora. Piztuta izango duzu, Telebista. Bai! Elvis, Presley eta banatuta orduan irakurri egiten dugu telebista. Telebista, oso ondo. Jon antza Oierren talentu ez jakitu netzela. Beka be. Ia bigarrena denpora. Kolorez aldatu dut. Kasuela. Ez, Kasuela. ez, Kazadora. ez. Nolakoa da, Ka. bale? Zer da, zer eskue? Arrilla, nao. Bale, eta? Zeta. Lokarria. Badago. Ondo. Lo dago ka hori eta arrizkoa da. Loka-arria. Oso ondo, lokarria. Bale. Bereziki Oier, Bai, haupa, Oier. Baina puntua biontzat. Nire teknoloz. Egun puntu zarauta, oso. Ikain. Elkarlana ezin besteko orain, Elkarri amane. Bai. Goazen kongoinaren bila, iluzeko eskua. Eta lemizikoak onela dio. Ilea moztera joan behar naiz. Ia da. Ondo zabiltzu, azten aldizen. Eusten diogu, Bai. kopetarita. Nor da argaziko bertsolaria? Aitor Bizkarra. Noski. Lerto. Bokala? A. Eta aurrera? Gaur ez zaitut ikusi Ez dira zuretu Eta orduak zurekin Ze musika talderena da, abestia hau. Deabroak teiatuetan, itoginak teiatuetan, igeltxeroak teiatuetan, edo munstroak teiatuetan. Maturte dago zen honek. Oh, Deabrak teiatuetan. yes. Oso ondo. Ni agertu nintzen bideoklip batean. Benetan? Erakutsi bizut. Benetan? Bai. Bokala? E. Eta aurrera? Ingelesaz gain, ze hizkuntza da ofiziala? Oh, Canada. Frantsesa. Oso ondo. Très bien. Bokala? I. Aurrera ez da? Bai. Edo? Bai. Ba, entzun. They call me hell. They call They call me her. They call me Jane. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name. Ze izen ezabatu dugu abestetik. Tiffany, Rachel, Charlotte, Stacy. Tiffany. Bai? Rachel. Stacy. Nola? They call me Stacy. hell. They call me Stacy. They call me her. Ba, bardin jaust, zeizen dan. Ze bokal? Lastima. Bai. Ez dute zer berririk ikasi, galdera honekin. Ilea moztera joan behar naiz. Ze bikote? Saiatu nahi duzue? Bai. Bai? Orain behar du? Berri eta inbeme. Martxel irati? Hilberri eta hilbete. Arteko. No. Naiko lameraz? Bai. Bueno. Hasi gara. Naikari amane. 5. erronda, Nola du izena argaziko tresnak? Pioleta. I. Agu, no? Violeta. Bueno, zarauzarren komoina erabili. Gu baitu, ez. Eta bat ere. Bokala? La fallaba inden uste dugu, jola. U. Ez da urik? Ilea moztera joan behar naiz? Bai, Bota. eskatuen gogu. Bai. Hilberri eta hilbete artean, bada bizkorrago hasiko da. Ondo! Oso ondo! Komoina! Komoina, Beki ondo. txora. Oier, kontua. Bai. Lehenbiziko eskuan, galdera guztiak abiatzen dira hortik. Bigarrengoan erditik, hirugarrenean zuenetik. Bigarrena, Ondo. Martxel irati. Ja. Norbait ezagutzean egiten dugu.
Ze filmetakoa da irudi hau? The Bask in Inisherin, The Bask Iris, The Banshees of Inisherin, The Banshees of Irish. Yes. Ba, Sabes hasi que dugu. bat? Galdera honi esker, hasi asko dugu. importa doztena. Ota? The Banshees of Inisherin. Oso ondo. Etxe Colin Farrell. Bokala? Entzun. Orain garena ez gara izan ginena, baina hori idea. Martxela besten zabiltz. Bai. Zeitz estali dugu entzun dugun Nasker Ai. taldearen bidelagun kantuan. Da, du, dok, den. Botatzera purtsuet. Nik esatut du. Zuk esaten duzu. Oso ondo. Aha. Hori du bidea. Bokala? Aurrera. Ze euskaldun famatu bilakatu dugu Kasiano, Julian Jantzi, Egoitz Txurruka, Xavier Euskitze, Jon Plazaola. Xavier Euskitze? Ui, ba, Kasiano da. Mira. Katxia, no? Zondo, bokala? I. Kasiano albitxu. Ba, eski. Erretzusta eta beste. Bai, Bokala? Esan dugu I. Oi. Ai, bai barkatu. Ari ginen, Bai. barkatu, Entzun hau. Ai, nola zen kanta. Ai, astu zait. Ze zabatu dugu etxoa bestetik. Lur jota nekatuta askatuta potxe eginda. Lur jota. Errebotea. Naskatuta. Errebotea. Nekatuta. Bokalik ez eraz? Bokalik ez, eta azken erronda, eutxi, Martxel irati. Zer ez egina dago San Blas opilaren geruza zuria? Azukrea da, irina da, esne gaina da edo txokolatea? Esne gaina edo azukrea. Ze goxoa. Azukra. Azukrea. Ze ona. A ver. Bokala? Roskilepe bai. Bai, da. Bai. Formatu guztietan. Bokala. Bokala? U. Eta saiak ere egin beharko zenukete. Abizena galdetu. Norbait ezagutzean egiten dugu. Abizena galdetu. Loturarik izan dezagun. Vale. Abizena galdetu, loturarik izan dezagun. Esperoan. Bai. Irakurri ondo. Ez da zuzena, dezakegun. Ai. Zagun esan duzu eta. Oso laburra zan. Bai. Bea, komodi marik, bigarren errondan. Jon eta Oier, zuek hasita. Ai. Aldit honen. Egin behar guztiak amaitu ditut. Tokioko ze auzotan dago munduko bidegurutze barkatu jendetsuena. Shinjukun, Asakusan, Shibuyan edo Ikebukuro. Shibuya. Bikain. Aiba. Esan zuen harrituta Jonek, bokala? A. Entzun! Erne, Zetalderen bertsio sinfonikoa egin digu adimentxuk. Glaukoma. Oh. Bokala? Bikain, aurrera. Gorputzeko ze organotan dago perikardioa? Garunean, urdailean, ibelean edo bihotzean? Bihotza. Kardiota, ez da? Oi ba. Ondo. Bokala? I. Ondo, aritarete, Ez dakit, eskatzeko modurik badugun, oraindik ez? Aurrera? Aurrera. Ozen, entzun! Baina beti zuriko gara, zoriontsu garen lekura. Itzau, estali dugu, asmatu. Txarrenetan... Zer ezabatu dugu, Sukena taldearen abestetik?
Mendipuntako, ondartza ertzeko, lagun arteko, udarako. Mendipuntako. Bokala? Jon Oier? Egin behar guztiak amaitu ditut. Nola dio? Edo azken errondara salto bestela, Azkabe, goi hau. Ozen. A ber, hori falta zu. Orain ez dakit denbora... Hortze gartzi, venga. Oiet, ez? Bueno, beste aukera bat badugu. Erregin dezake da, bai. Venga, azken erronda. Zeri begiratzeko biratzen da ekilorea. Euskila. Ondo. Ono. Venga, falta. Urik ez dago. Egin behar guztiak amaitu ditut. Hori da arrastoa. Orain ez dakit... No? Bai. Denbora librearekin, zer egin dezakedan. Librea izango da, ez da? Ondo! Komo ina! Eta di, markagailuak, 300 puntu eta komodina lekeitxon, laupasuek, 80. Entaia 3 komodinik, ez? 380 eta komodina zarautzen. Arnaz hartu? Eta ondo erantzun. Naikari amane, lehenengo erronda, barrokoko margolariak dira. Rubens, Murillo, Van Dyck, Monet, Velázquez, Durero, Van Gogh, Vermeer, Zurbarán, Caravaggio, Rembrandt. Velázquez. Margolari barrokoa, bai. Van Gogh. Post-impresionismoan. Askoz Arduntzuen. garaikideagoa da Van Gogh, barrokoa baino. Jon Oier. Sí, sobre. Monet. Hau berriz impresionista. Hau ere... Ez da inzarra. Ba, naikari amane bakarrik. Rembrandt. Berberetako margolari eta grabatzaile barrakoa. Bai. Naikari amane. 20 puntu bakarrik. Ez da asko, atzetik zoazte. Planto egiteko aukera. Edo bestela, oker bat bakarrik taulan. Planto. 20rekin planto? Bueno, segidu gu. Venga, bai. Lehenengo gara. Venga, azkan eraino, bota. Bai? Vermeer. Bere arra, hau ere. Perladun neskata. Naikari amane, segi. Rubens. Caravaggio. No? Bota. Bai? Durero. Errenazimenduan jokatzen da. Hauxe da, leguzkan poste Oh. Saiatu gara. Bigarren erronda, Martxeli irati zauek abiatuta. Herbereak baino txikiagoak diren estatuak. Luxemburgo, Ipar Macedonia, Austria, Montenegro, Andorra, Argentina, Bélgica, Uruguay, Chipre, Armenia, San Marino. Andorra. Jon Oier? Chipre. Montenegro. San Marino. Txikiagoak orain arteko guztiak, oso ondo? Luxemburgo. Ipar Macedonia. Martxeli irati. Seguro? Bélgica. Zuzen? Azken erantzuna. Como doña, se aquí. ¿No? Como doña. Venga, Ibili. Zesate jozu da. Bai, bai. 150 puntu.
Eta azken erronda, hirugarrena. Jon, Oier, zer bekabiatuko zarete? Ocean's 8-en agertzen diren aktoreak dira. Pelikula. Jennifer Aniston, Sandra Bullock, Helena Bonham Carter, Rihanna, Aquafina, Mindy Kaling, Sarah Paulson, Anne Hathaway, Jennifer Lopez, Kate Blanchett, Meryl Streep. Jennifer Aniston. Hauxe, agertzen ez zenetako bat? Naikari emane. Sandra Bullock. Oso, ondo. Martxel Irati. Mindy Kaling. Bitxigilearen egiten du. Sarah Paulson. Martxel Irati. Anne Hathaway. Kate Blanchett. Martxel Irati. Meryl Streep. Ez da gertzen ba. Naikari emane. Erantzun oker bakarra dago. Helena Bonham Carter. Ondo. 60 punturekin ezin zarete geratu, ez daukazuelako zailkapena. Amaieraino joan beharko ginateke. Aquafina. Komodina. Operazio bikaina, eh? 150 puntu. Eta urrezkoak izan dira, 250 puntu, lekeition, 210, ukitu dugu zailkapena Martxel Irati, 540 zarautzen. Bizilagunen akatzen zain gaunden eta, azken segunduan erabaki da, Martxel Irati, hauxe, hirugarrena izango da zuen azkena. Jokatu dugu finaltxo bat, 250 euro ere badara mazagu. Pozik gustora? Bai. Ondo, baita gu ere, zuek ezagutu izanat, segi erizaintzan. Eskerrik asko, Aurrera Miluzen! No, Ondo sofrituta? Naikari amane? Bai. Azkal momentuan, baina, bueno. Tokatzen da, arteka. Bai, noiz benka. Oso ondo, horrek ematen dio epika pixka bat, eta Jon eta Oier zesan. Kategoria. Bai, ez da? Hori da, hitz bakarrean definituta, zuen orain arteko kategoria. Bai, ba. Hori da. Bazela, mentxe, izerdi bota gabe. Bai, Ni ari naizpa, Alejandro Lodisa marra izango da. Izerdia botatzeko sokatira orain, Erne. Zarauztarren mesedetan lekitxarrak izango dira. Erantzuten lehenak. Bide batez. Azkotarrek ere, mendakite, horre... Bai. Sorginkeria honen berri. Sorginkeria bio... Soka! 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 Tira! Boazen sokatira. Ondo. Demora, nola du izena Tabakalerako zine eskolak? Tabakalera. Elias Kerejeta, ze bi izkiren artean du H-a Oiane izenak euskaltzaindiaren arabera? Ieta. Oso ondo. Nola deritzo urteekin emakumen obuluen jarduera eteteari? Menopausia. Bai. Eta ze koloretakoa da, Lilo eta Stitch filmeko Stitch? Urdina. Urdina da. Zein izan zen munduko lehen herrialdea eutanasia onartzen? Paso. Herbereak, zein bi izki dira ertzaren simboloa? Paso. H eta Z. Zein euskal hiriburutara heldu daiteke zuzenean ferriz, Portsmouth hiritik? Hong Kong. Euskal hiriburua Bilbo, zein koloretakoa da latex naturala? Kolorea? Transparentia. Zuria da. Zein gaixotasun eragiten du Clostridium tetani bakterioak? Tetanosa. Oso ondo. Zein herrialdetako espazio agentzia da Roskosmos? Paso. Errusia. Zein hiru izkirekin da ezagunagoa ausazko atzipeneko memoria? AAM. RAM. Nola du izena hezkuntzaren zientzia edo jakintzak? Paso. Pedagogia. Ze liburutan dago oinarrituta Nosferatu filma? Paso. Dracula. Zein animaliaren izen zientifikoa da Felis catus? Katua. Bai. Zein mendetan asmatu zen kremailera trena?
18an. 19an, lurraz gain, zein da euskaraz izen erromatarra ez duen beste planeta. Marte. Artizarra. Ugaztunaz gain beste zein animalia mota da muxarra. Paso. Arraina da. Zer dira Marveleko Thor eta Loki haien artean? Anaiak. Bai. Jupa. Zein euskal hiriburutan dago Andatarren dorretxea? Iruñan. Gasteizen dago. Zein animalia mota aztertzen ditu entomologiak? Paso. Intsektuak. Zenbat polo ditu iman batek? Bi. Bai. Zein musika tresna asmatzeagatik da ezaguna Adolf Sachs? Saxofoia. Ondo. Zein anaia Alemaniar egin ziren famatu ipuin herrikoiak batzeagatik? Paso. Grimm anaiak. Zein musika generoren erregezat hartzen zen James Cleveland? Jazz. Gospela, nola deitzen da bi atomo edo gehiago osatuta dagoen egitura? Molekula. Arrabatu gaitu, erantzuterako. Naikarita mane, konzentratuta, molekula, denpora eskampo. Zer moduz, neska? Ondo. Ondo, penatxue, finalerako sailkapena nahi, baina Brego Miluzen zeuer itxaroten gu, Bai. Hau pazuek! Gaur iritsita, Jaun Andreon. Jaun Andreon, usain, zait? Jaun Andreon omenez, Jon eta Oier finalean dira. Bai, ez da? Bai. Zan da publikoari omenaldi moduko bat. Finalera iritsiko gara. Bai, ba. Esan tahin. Bueno, ba, esan dugu. Zaio azterako? Baina, bueno, igual du. Egin dugu, sikiera. Iritsi gara, horrek esan nahi du, haze fatxada daukagun parean, Bai. Zakua, Erne, gaur, Miluzen. Jokoan, 59.000 eta 800 euro. Eta publikoa dotore gaur, eta jator. Hau pazuek! Lazkako laguna, gozondo, Bide esker bizitagatik, etorri berri. Etxeko deialdia gurekin bat egiteko, sari zoragarriak zuen artien banatzeko, kamiseta super esklusiboa, egonaldiak landetxeetan. Ikusi zu gainera ze landetxeetan joan behar garan? Ez, horren ez. Bueno, ba, gira turistiko bat badau. Kamisetarekin. Ah, bai, Baina egonaldietan? Sekulako landetxiek, eta hor, gure sarietan badau, haulan egonaldia asaltzen dizu pertsona batue, bai. Zoragarri. Bikain. Miluzeko sariek zoragarriak. Jon eta Oier, 50.000 euro irabazteko Ataria. obran ordu asko sartu behar dira, Bai. Batzu, bai. Urte makina bat, bai. Jon eta Oier, sorte honon, egongo zarete materialak eta ikusten eta, bueno, ohituta. Bai, Material ezberdinak. Ila bete eskaz goaz, Ez dakit zeuen guztokoak diren esate baterako mineralak. Ez horren beste. Mineralen gogortasunari buruz galdetuko dugu, Jon Oier eta Ohartxubet. Mosen eskala erabiltzen da mineralen gogortasuna neurtzeko. Batetik 10 doan eskala bata, esate baterako. Lehenengo postuan talkoa dago, atzamarrarekin apurtzen da, eta azkena diamantea da. Ez da apurtu beste diamante batekin espadan. Gogortasun horretan egingo dugu jolas, sortean Jon eta Oier. Euskari asko. Mosen eskalan, 5 gorako gogortasuna dute. Denpora. Kaltzita. Kalzio, ez. Dolomita. Bai. Esmeralda. Bai. Azurita. Zer, bai. Zurilla, Zafiroa. Bai. Baika. Jadea. Zer, bai. Idea. Bai, etzema zego. Okaldi balda. Azabatxea. Bai, etzema zego. Baika. Ambarra. Bai. Ui, semaforoa. Kuprita. Kupra. Bai, gogorra esan, Rubia. bai. Opaloa. Zer, bai. Upilla. Egiaztatu egingo dugu, A ver, ba. Jon eta Oier, 11koak kokatu dugu, eta 6 daude. Egin aldaketak. Vale. Sin pasa beu. Hau pasa beu. Etxeko klaserrak. Azabatxe. Dolomitare peskendu beu. Igual. Etxeko zera ondo. Bat gehiago loko dugu, golos dugu. Eta pixkara gehiago. Egoetako bat dugu. Upalba horre. Horre, mazo. Vale. Bai, bai,
hiruakatik kain egin dituzu aldaketak. A ver, va. Jesus. 20 segundo. Kaltziga pasako. Pasako jau kaltziga. Egiaztatu, galdu aurretik. Hoi ba. Ega. Egin aldaketak. Jon eta Oier. Urrezko galdera. Louvreko museotik lapurtutako piezek zeuzkaten denbora. Esmeralda gaiztik izango, ba. No? Kuprita esmeralda jarriko jau. Seguro? Kuprita zer daik? Zekito, baina izen potentia zer. Baina, igual, rubi, esmeralda da rubi. Sartu! Venga, kuprita, ahí va. Jupa! Denbora... Yes, egiten, Jon eta Oier, ze moduz? Bueno. Pio itxengo dugu. Esmeralda zer? Ezaguna, izena. Ezagunen hori. Gogorra. Izango da. Garestia. Garestia bai. Garestia dana gogor izango. Baiezko eremuan esmeralda zuzena da? 7,5 eta 8 arteko gogortasun maila du, bai. Kolore berdeko harribitxi zoragarria. Zafiroa, bai? Mineral urdin eder hau ere, bederaziko maila duena. Eharra. Urdine. Erastun faltsu bat erosi dut zafiro dune. Pena, faltsua. Bai, Orduan pena. zafirua Orduan ez da zafirue, da zafiroaren imitazioa. faltsua. Bai, zafiro faltsuet. Rubia, errubia. Arri gorri zoragarria be, bai. Bederaziko mailan aurrekoaren, Guau. bai? Kaltzita. Opaloa, bai? Hortxe mugan, 5 erdi, 6 erdi arteko gogortasuna du. Azabatxea ez esko eremuan? 2,5 eta 4 artean. Arri baltza. Anbarra. Hau izatez, erretxina fosilizatu da baita, 2 eta 2 erdi arteko gogortasuna du soilik. Gero bitxietan da ordaintzen da, Bai, Anbarra, bai. faltsuetan gutxiago. Ez esko eremuan dolomita. Besteak beste, dolomita mendiak eratzen dituen minerala, 3,5 eta 4 arteko gogortasuna duena. Ez esko eremuan azurita. Hau margotzeko eta ez da, urdina kolorea, 3,5 eta 4 arteko gogortasun maila duena. Bai esko eremuan kaltzita. Bai? Hirugarren mailan kaltzita, oso gertu kuprita eta jadea 6 eta 7 arteko gogortasun mailarekin bai ezkoan beharren. Jon eta Oier 200 euro. Bueno, Irabazi ditugu lehenengo biluzen. Oso ondo. Zer egiteko 200 euro? Afaion bat, eta bazkairako ere emango, espero. Bazkari eta afari bat, momentu. Faia, gozaia da bazkaia. Ondo, Hori da. Eta 1000 euro irabazita? Oporreta. Hasta euro pasado. Ondo. Jon eta Oier, urrezko galdera eta 1000 euro irabazteko aukera. Horretarako erantzun zuzen bikoitza behar dugu. Pasadan urrian Louvreko museotik lapurtutako piezek hauetako zeintzuk zeramatzaten galdetu dugu. Esmeralda aukeren artean, zuzena da. Bueno, Maria Luisa enperatrizaren lepokoak eta belarritakoek esmeraldak baititu. Buah, zer. Baionako Euskal Museun honei beste gunien? Bai. Bere enperatrizaren sekulako kuadrua eta hola miniatura bat eta zoragarria, bitxirik ez. Da lapurtu bez. Baina joan ikusten, etxe pare dau bertan. Jon eta Oier, 1000 euro irabazteko aukera. Kuprita zer da? Ideik ez. Ez. Kobredun minerala, ipatu dugu. Aldi bizan. Alde izan? Kobrea. Horria. Bitxi apaltxeago bat edo. Arra.
Kobregarez tirau, Kobregarez tirau. Gaur egun, Lapurtzeko moduan, ezta? Jon eta Oier, 1000 euro jokoan, zuzena da kuprita. Zapiroa, behar genuen, hau bazuen! Jon eta Oier! Gogortasun maila egokia erakutsita, lehenbiziko saioan 400 euro eskuratu ditugu. Segi hortan, hau bazautza, animo! Txekuei, eskerrik asko gure argiziak zeuek, badakizu, eskerrik asko, Gabon!